bakoitza 2 euro emunda, ja, gaur faitxezu. Atzaldeon. Bueno, ja hasingo gara. Gaurko gobidatua Pruden Gartzia, oñatiarra. Gainera, oñatikoa oñati nahiko ezaguna zan, eta da, zatik alde batetik udal liburuteiko ardurauna zan, urte batzuetan, gero ja Joan Sagun Gasteiza bizitzea eta arraskeo gutxi etorri izan da, baina, bueno. Eta aparte, bere gurasuek zeukaten gozotegia kale barrizan. Eta, bueno, horretipe nahiko ezaguna gure Pruden. Bai, eta ni bilen nintzoan pastela partitzen. Hori bai. Horrekin akorduko zai. Hori bai. Bueno, Pruden, filosofia eta letretan doktorea, Madrilgo Unibertsitate Autonomotik 2002 urtean, historia intelektualaren esparruko tesi batekin, La España Metafísica, lectura crítica del pensamiento de Ramón Menéndez Pidal, 1991-1936. Hau izan bere tesia. Esan dute moduan, oinetiko udal liburuteko ardura izan dakoa, 87 aurrera Euskaltzaindiaren Azkue Biblioteka eta Artxiboko zuzendaria, eta 2006 aurrera Euskaltzain urgazlea da. Baita, Udako Euskal Unibertsitateko historia saileko kide da, 85etik. Elkarte horretan hainbat ardura izan ditu, besteak beste, zuzendaritzako eta liburugintzako batzorde kidea. Uztaro aldizkariko erredakzio kontseiluko kide da, 83etik, eta Inguma datu basea diseinatu eta gidatu duen taldeko kide bat da, 2000 urtetik. Hainbat liburu idatzi ditu, adibidez, batzuk, hola, potoluenak, adibidez, historia, zientzia eta literatura, ala literatura, 85ean, Lazarraga, Ernazimentua Euskaraz, 2004an, lehen esan dako tesiaren gaiari buruz bai, Jose Antonio Arana Martixa, Nafarroko Auziaz, bai jauna bai, Fisika Euskaraz, Jose Ramon Etxeberria irakaslearen omenez, Nazionalismoa eta kultura, Entseguak eta Iruzkinak Euskal Herriaren alde, eta azkenengo liburua eta honi buruz berbaingo dauena, Euskaldun Fededun, Peru abarkatik, Gorroto Alegera. Aipatu bihar, 2005an Prudenek sari bat irabazi zuela, Joan Zelaian saria, liburu honetik Lazarraga Ernazimentua Euskaraz, eta hortxe ikusten dugu bera, eta liburuan azalarekin. Eta hori ikusitzak gero, nahi dokenean, Pruden? Bueno, arratsaldean guztioi, eta mila esker etortzeatik, hitzaldi honetara, eta mila esker antolatzaile bebai. Bueno, ni saiatuko naiz astunez izaten, hau da, hau ez da hasi. Gehienez, 50 minutu edo berbaingot, eta gero hortik aurrera inok, oraindik humorerik eukiko balu galderarik egiteko, hementxe saiatuko naiz erantzuten. Niretzat garrantzi berezia duen puntu bat aipatuz hasiko naiz, Liburu hau, Jose Azurmendiri dago dedikatua. Eskaintza ere irakurriko dizuet. Jose Azurmendiri irakaskuntza sokratikoaren eredu denari. Aldi berean maisu eta lagun. Pentsatzen dut hemen denok dakigula nor zen gure Jose, eta alferrik esango nukela eserraren gainean. Agian hau izan ezik. Idazle handi bat izateaz gain, are handiago azala gizaki bezala. Eta hori argi eta garbi aitortuko dizue, arekin tratu personala izan duen edozeinek edo guztiek.
Eta zuzen ere horregatik aipatzen dut Sokrates. Ze bere ikasleentzat ura, inoiz etzelako izan irakasle hutsa. Ez. Irakasle eta laguna zan beti. Zituan ikaslerik arek lagunak zituen. Joseren aipatuta ere, beste norbait ere aipatu nahi nuke, laburtxoago, gaurta hemen, eta hori da Xabier Mendiguren. Xabier Mendiguren, zuek ez duzu ezautuko berba da, nire adin berekoa da, hori da Elkar argitaletxeko editorea, liburu hau neurri baten berari zor diot. Ez da bakarri beragabe ez litzatekela aterako, etzen aterako. Baita ere daukan taxua, daukan ordena, daukan gaia izenburua bera ere, eta azala eta dena, bera jarritako da. Orduan, liburu honetan ezer honik badago eta zeo zerrengo da. Pentsau zuen batez ere zor zaiola lehenengo Jose Zurmendiri, eta bigarren Xabier Mendigureni. Eta gero, parte txiki bape, neupe ukido, ze idatzi neukin jotu. Bueno, baina, esan hori da alako kasutan, ni nire liburuaz berba egitera etorri naiz, eta hasiko naiz liburuakin. Bi parte izango du hitzaldiak. Lehen zatian, modu orokor baten jardungo dut liburuaren gainean, 8 puntu aipatuz. Bata bestearen atzetik. Eta gero, bigarren partian, liburuan tratatzen diren gai guztietatik bat hartuko dut, eta horretaz hitz egingo dugu pixka bat luzetxoago. Eta gai hori da Juan Antonio Mogelen Peru Abarka liburua. Eta besterik gabe, lehen parteari ekingo diogu, ezta. Eta lehenengo puntua da, liburu hau ez dela ikerketa bat, hausnarketa bat da. Alegia, saiakera baten moduan dago idatzia, edo entxegu bat nahiagoa duzue, edo zein euskaldunek ezagutza berezirik gabe irakur dezan. Izatez, azken 15 urtean idatzitako testuen bilduma bada funtsean, baina oraingoan testuak hautatu, ordenatu, eta kasu batzutan berri idatzi ere zati batzuk, eta liburu bakar batean bildu ditut hasieratik argi eta garbi formulatzen den tesi baten inguruan. Zeren testuak 15 urtean zehar idatzi badira ere, eta tartean beste testu asko ere idatzi ditut. Mendiguren, lehen esan dizudan bezala izan zen, adoretu ninduena danak tesi horren gainean biltzera, antolatzera, eta tesia gainera modu esplizito batean formulatzera, ez bakarrik testuetan zehar, eta ez da hartaz jardun da, azpitik dagoen ideia horretaz. Ez azpian dagoen ideia hori agerian ipintzera. Eta horrekin bigarren puntura goaz, hau da, liburuaren izenburura. Euskaldun fededun, ez dakit oso ondo nola esan behar dugun, zergatik titulu hori. Erantzun argi bat eman horretik puntu bat nabarmendu nahi nuke. Gaurta hemen, Euskaldun gaztien artean, erlijioak ez dauka garai batean zeukan garrantzia. Asko eta askori, arbullo argi bat zorrarazten die, eta beste askori, erabateko indiferentzia. Eta oso gutxi dira, benetan gutxi, erlijioarekiko interesa daukaten gazteak. Ondorioa, gaur egungo gazteek erlijioaz ez dakite ezer ere ez. Gehienek ez dute horretan inongo interesik, eta edozein kasutan ez jakintasun totaletik abiatuta ere, asko dira erabateko arbullo bat adierazten dutenak. Eta orain galdera dator. Nola iritsi gara puntu honetara? Liburu honetan neurri baten galdera horri erantzuten saiatzen naiz. Baina erantzuten saiatzen naiz, eta hau bereziki garrantzitsua da, alderdi konkretu batetik hartuta. Batetik bakarrik. Eta alderdi hori da, erlijioak gure identitate nazionalarekin daukan konexiotik abiatzea. Berriz esango dut. Hau da, liburuaren gako nagusia. Erlijioa eta identitate nazionala konektatzea. Konexio horretatik abiatzea. Eta horrela iristen gara 3. puntura. Zeinetan argi eta garbi azalduko dizuetan zein dan nire tesia liburu honetan.
Euskal Herriaren eta erlijio katolikoaren arteko identifikazio erabatekoa, Euskaldun fededun esaera proverbialaren bidez adierazten dena, eta garai batean modu obsesibo batean errepikatzen zana gure izaeraren alfa eta omega bezala, hori gure historiaren etapa konkretu bat da, ez besterik. Alegia, ez da betikoa, ez da eternoa, ez da esentziala, aitzitik, etapa historiko konkretu bat da, bat gehiago gure herriaren historian. Etapa hori gutxi gora bera 1800 inguruan hasten da. Bereziki Frantziako iraultzaren eraginez. Eta gutxi gora bera 1960 aldean bukatzen da. Batez ere bi gertakari historikoren eraginez. Batetik, data horretatik aurrera, Euskal Herrian gertatzen diren aldaketa sozial izugarriak. 1960tik aurrera, gutxi gora bera. Eta bestetik, Eliza Katolikoaren barruan ere dagoen aldaketa handien. Zentzu batean benetako iraultza bat izan zena, baita ere, Elizaren barruan. Vatikano bigarrena kontzilioa. Eta, haren aurrekariak eta haren ondorioak eta bi gertakari horien eraginez, bukatzen da Eliza Katolikoak Euskal gizartean izan duen eragin ikaragarri hori. Euskaldun fededun binomiaren bitartez adierazten zena, eta ordutik aurrera etapa berri batean sartzen gara. Beraz eta laburbilduz, 1800 eta 1960 bitartean, Eliza Katolikoak erabateko hegemonia sozial, kultural eta ideologikoa izan du Euskal gizartean. Erabatekoa. Baina kontuz, hegemonia da hori, hegemonia. Ez du esan nahi besterik ez dagoenik. Baizik eta dagoen beste hori, beti bigarren mailakoa dela. Hegemonia da normala zer den definitzeko ahala. Nok definitzen du zer da normala eta zer ez den normala, hegemonikoa denak, hegemonia daukanak. Galdetu lezake baten batek. Gaur egun hori oso garbi dago, ez da? Gaur egun Eliza Katolikoak gure gizartean oso presente dago, baina ez da hegemonikoa inondik inora. Baina ordea zein zen egoera 1800 baino lehen. Eliza Katolikoa etzen hegemonikoa orduan? Nire ustez ez. Erlijio katolikoa, erlijio bakarra zan Euskal Herrian 1800 baina askoz ere lehenagotik. Baina, oso bada erlijioa, bestea da Eliza. Eliza Katolikoaren botere soziala, ideologikoa, kulturala, etzen hegemonikoa. Ez gutxienez, behintzet, 1800etik aurrera izango den bezalakoa. Hor aldaketa handi badago. Beste zerbait zen. Eta, orain ez dugu hitz egingo zer zen orduan, zegu aurrera goaz. Iritsi gara 4. puntura. Zer da Euskal Herria? Azken buruan. Eta hori da liburu honetan egiten da benetako galdera, ez da? Azpiko galdera. Zer da Euskal Herria? Nahi baduzue peliokeria bada. Eta erantzun erreza daukana. Zoaz kalera, eta antxe aurkitzen duzun hori, hori da Euskal Herria. Baina arazo bakarra dago. Gero, autobus hartzen duzula, edo metroa, nik Bilbon lan egiten dut, egunero hartzen dut metroa. Eta zen zara metroan, adibidez, Bilboko metroan, zure bidaiakidei begira. Nik egunero hartzen dut 2 aldiz. Eta zer esanik ez, Bilbon edo Gasteizen bizi naiz. Edo zein denda edo bulegotan sartu, eta inorekin euskeraz berba egiten saiatzen bazara, zure herrian bertan atzerritar sentitzeko aukerak oso handiak dira. Bilbon eta Gasteizen, zer esango dizuet. Eta berriz ere zure buruari galdetzen diozu, baina zer da Euskal Herria? Ez nintzen Euskal Herrian bizi. Hori kontatu didate. Galdera horri, zer dan Euskal Herria, galdera horri ezin zaio erantzun metafisikorik eman. Alegia, ezin da modu absoluto batean erantzun, Euskal Herria zer den orain eta beti, zer den, hori dana finkatu modu absoluto batean, hori ezin da.
Hori ez da bidea, eta gainera ez digu esertarako balio. Holako galderak egitea, holako erantzunak esan nahi dut. Galdera egin daiteke, nik egiten dut, baina erantzun absolutuak ez dira oso praktikoak. Aldiz, badago erantzuteko beste modu bat. Hauxe, Euskal Herria historiaren arian kokatzea eta garaiak mugatzen saiatzea. Eta ondoren, garai horietako bakoitzaren ezaugarri nagusiak zeintzu diren bilatzeari ekitea. Era berean, bilaketa hori garai zehatz batean mugatuta egon arren, oso zabala izan daitezken erantzuna, arlo konbentzional batzuk hautatu eta gure hausnarketa arlo horietara zuzentzea. Osotasuna bere osoan besarkatzeko pretensiorik gabe. Osotasuna besarkatu nahi izatea, ez da oso zaila, ezkezin da. Zeren Euskal Herria askotarikoa izanik ere, bat eta bakarra da. Hori da, oinarrian pentsatzen duguna, ez da? Neu bintzet. Beraz, eta honekin 5. puntuan sartzen gara, onartu dezagun Euskal Herria askotarikoa dela. Eta historian zehar aldatzen joan dela. Baina orain galdetu behar dugu. Aldaketa horietan guztietan ez dago ezer iraunkorrik. Aldatzen ez den zerbait. Beti hor dagoena. Zer da hortaz euskaldun egiten gaituena? Joseba Sarrionandiak poema edo kanta, ez dakit oso ondonik, beti kantu zentzun dut. Kanta ezagun batean esaten duen bezala, zuek ere entzungo zenuten agian, dena aldatzen da, dena aldatzen da. Eta bera azten da kantatzen, zenbat gauza, bera, kantatzen dionak, ez dakizein den, usteot Imanol dela, baina ez nago ziur. Baina, den aldatzen da, ni ere aldatu nahi zain beste urtean, ez naiz momia bat. Ze momia bat da aldatzen ez dena, ni ez naiz momia bat. Baina bada zerbait aldatzen ez dena. Beti hor irauten duena. Edo beste modu batean esan da, oso poliki aldatzen dena. Ia antzemateko modurik gabe. Eta horri, konbentzionalki deitu oizaio identitatea. Eta pertsona, talde edo gizarte, identitate pertsonala edo soziala izan, berdin antzera da, ez da arrazionalki pentsagarria identitaterik gabe bizitzea. Identitaterik gabe bizitzea ez da bakarrik ezinezkoa dela. Arrazionalki pentsatu ere ezin daiteke. Ezin da, beti dago identitatea. Pertsona, talde, gizarte guztietan, beti dago identitate bat. Beraz, zertan datza Euskaldunen, Euskal Herriaren identitatea. Azken hamarkadetan gogoratuko duzue ziurazki zuek nik bezala. Ezker Abertzalearen esparrutik etengabe mailukatu ziguten ideia batekin, ez da? Lurraldetasuna. Lurraldetasuna da erantzuna, gure identitatearen funtsa. Lurraldetasuna eta lurraldetasuna eta lurraldetasuna. Badira urte batzu, baina oraindik gogoratuko zarete, ez da? Zelako kalaka ematen ziguten. Hori izan gure asmo guztien alfa eta omega. Abertzaletasun klasikotik, EAJaren inguruan eratzen den horretatik, ordea eskubide historikoak. Horiek aldarrikatzen ziren. Eta gaur egun ere bai, horiek iraunkorragoa dira. Erran nahi baita, gure foruak edo legezarrak. Oñatiko plaza, okerrezpanago foruen plaza da, legezarren enparantza, gari batean. Beraz, hori litzateke gure identitatearen muina. Azken hamarkadetan, entzun dugunari segitu ezkero. Gure herriko Oñatiko plaza da horien eredu garbiena. Eta aldameneko plazan aldamenean zer dugu, Gernikako arbola. Izan behar oso listua, ikusteko ze pentsatzen zuten Oñatiarrek orduan bere identitateaz. Bistan da, bi proposamen horien helburua, Ezkerraren eta Eskumarena, helburua da arazo historiko latz batentzat erantzun egoki bat aurkitzea. Hots, euskara ez dela gaur egun euskaldun guztion hizkuntza. Eta hori ez dela zerbait berria. Azken bizpahiru mendetan hala izan dela.
Espainiaren eta Frantziaren zapalkuntzaren ondorioz biztan da. Baina arazo hori gero eta larriagoa bihurtu bada ere, frankismo garaian goia jo zuen, ez da bakarrik frankismoko kontu bat. Lehenago dator. Txillardegik modu erradikal batean planteatu zuen. Euskara da Euskaldunon aberria. Euskarari gabe ez gara herri bat, ez gara gizarte bat. Hori da gure identitatearen funts egiazko eta bakarra. Hori esan zigun Txillardegik. Baina, galdentzen dut nik. Nola izango da gure identitatearen funtsa Euskaldun askok, gehienek azken mendean, mende honetan, honetan ez aurrekoan barkatu, ezagutzen ez duten hizkuntza bat. Jenteak ezagutzen ez duen hizkuntza bat gure identitatearen funtsa da? Horra, hauzia, esaten zuen Macbethek, Hamletek. Alegia, foruen matrakak edo lurraldetasunarenak, edo aipatu izango genuken beste dozein ere, ze aipatu daitezke beste matraka batzuk ere badaude aipatzeko, baina ez ditut aipatuko. Paradoxa mingarri horri, hizkuntza, esaten dugu hizkuntza dela, gure identitatea, baina gero jenteak ez du ezagutzen, askok teitzegin ere ez. Paradoxa horri erantzun nahi diote. Beraz, zer egin? Ni liburu honetan saiatzen izen egiten da, jar dezagun gure identitate soziala historiaren arian, eta saia gaitezen ikertzen, ez bakarrik zer, baiziketan batez ere, noiztik eta noiz arte eta zer mugarekin izan dugun denadalako identitatea. Zeren gu herri bat gara, edo izan ginen bintzet, ez da? Seigarren puntuan sartzen gara. Eta hemen hause galdetu behar dugu. Euskara ote da gure identitatearen muina. Mendez mende aldatzen ez den hori. Euskaldun egiten gaituena. Hori Txillardegik esaten zuen. Baina hori baino lehenago, etzen hori esaten. Normalki etzen hori esaten. Adibidez, erran komuna izan da, katolikotasunarekiko atxekimentu handia, erabatekoa, izan dela gure zinezko identitatea. Eta baieztapen hori bi hitzeko esaera indartsu batean bildu hori da. Euskaldun fededun. Faktu historiko eztabaida ezin bat da gainera, Euskal Herriak katolikotasunari izan dion atxikimentu hori, atxikimentu handi hori, Europako lurralde gutxi batzuetan baina ez dela ikusten. Irlandan, Polonian, Alemaniako eta Italiako, Frantziako eskualde batzutan, oso leku gutxitan ikusten da Europako mapa batean, Euskal Herriak fede katolikoarekiko okiduen moduko atxikimentua. Hori faktu historiko bat da. Baina zinezko galdera ez da gure identitatea katolikotasunean funtsatu ote den. Hori da 19. mendeko intelektual eta politikari ian guztiek hau batez esaten zutena. 19. mendean, 1960 arte ia, Txillardegi etorri arte nego duzue, jenteak ez zuen esaten euskera da gure identitatearen funtsa ez. Fede katolikoa da gure identitatearen funtsa. Alegia, hori, esadera hori, noiztik eta noiz arte, ezta? Zordan, 19. mendean planteatzen zan eza, betidanik, gure identitatea da betidanik, baina Jesukristo kurutzean hilda hurrengo unetik aurrera gutxi gora bera. Eta batzuntzat gainera hori baino lehenago ere bai, hori ere esaten zen. Koldo Mitxelenak askoren pentsamentu hori segituz, Trentoko kontzilioa, eta Trentoko kontzilioa da 16. mendea, mende erdian. Koldo Mitxelenak Trentoko kontzilioa aipatzen zuen gertakari horren abiapuntu eta eragile bezala. Hau, Euskal Herriak fede katolikoari ukidion atxikimentua hori Trentoko kontziliotik dator, 16. mendetik. Nire ustez oker zegoen. Bai, hori da esan dudana. Koldo Mitxelena oker zegoen.
Bai bera eta bai bera baino lehen eta ondoren antzeko posizioa izan duten guztiek. Ze asko izan dira, gehienak. Trento oso garrantzitsua da gure historian. Sakon markatu gintuen. Baina haren eragina batez ere elite politiko eta ekonomikotan geratu zen. Herri xehea bazterrutziz. Gutxi gora bera hori da Euskal Herrian gertatu zen eta Europa gehienean ere antzeko zerbait gertatu zen. Trentoko kontzilioen eragina oso mugatu izan zen, sozialki goiko geruza batean geratu zen. Adibidez, sorginkeriaren kontra 17. mendean egin ziren kanpaina latzak, Europa danian, eta baita hemen ere. Besteak beste hori erakusten digute. Azaleko kristautasun baten azpian, herri xeheak bestelako balio, portaera eta sinesmen batzuk zituela. Eta bestelako kode batzuen arabera bizi zela. Ez da danak gero elizara joan. Orduko agintari zibil eta religiosoak oso jakitun ziren horretaz. Eta hortik datoz neurri handi batean jasarpen judizialak lehengo, 17. mendean, eta 18. mendetik aurrera bereziki, herria adoktrinatzeko egin ziren predikazio kanpaina sakon eta etengabeak. Gure herri honetan batez ere jesuiten eta frantziskotarren eskutik. Kardaberatz, Mendiburu, izen klasiko batzu dira, Larramendi Bipin eriteke, Ubilos, en fin, asko ziren. Normalean aipatzen dira liburuak idatzi zituztenak, edo euskarazko liburuak idatzi zituztenak, baina asko ziren predikatzaileak eta etengabeko kanpainak egiten zituzten herririk herri. Zein zan haien lan itzelaren zentzua, herritarrak benetako katolikoak bihurtzea espada. Zen nominalki baino ez ziren katolikoak. Hori apaiz guztiak egiten. Nominalki ziren katolikoak. Haiek konbertitu beharra zegoen. 7. puntua. Beraz, 18. mendeen horretan, ari ziren orden erlijiosoak hemen bereziki frantziskotarrak eta jesuitak, entusiasmoz beterik predikatzen, baina 1789an gertakari handi batek orduko gizartea osorik hankasgora jarri zuen. Frantziako iraultza. Eta ondoren, 30 urtean, Europa osoa xe egin zuen, xe ipuli egiten da bezala, xe egin zuen etengabeko gerra batek, Napoleonen gerrak, lehenagokoak, ondokoak. Horrek dena aldatu zuen Europa mailan. Eta Euskal Herria ere oso sakon markatu zuen, ziurrazki, hori da nire ideia, Trentoko kontzilioak baina askoz ere sakonako. Ipar Euskal Herrian, bertako foruak eta kostumak betirako galdu ziren. Hegoaldean ordea, hegoaldeak ezetz esan zion Espainiako konstituzioan urtzeari. Eta etengabeko gatazka politiko latz bati eman zion hasiera. Batzutan ageriko gerra ere aldarrikatuz, beste batzutan bakebidez, hauteskundeak eta horrela. Gaur egun ere horretan dihardugu, biztan denez, ipar zein hegoan, eta zorionez bakebidez. Bakebidezko etapa batean, baina egon dira etapa latzagoak, danok dakigun bezala. 8. puntua, eta lehen zati honetako azkena. 19. mendeko gerra horietan guztietan forjatu zen Euskaldun fededun esaera. Lehenago etzen esaten, ondoren. Eta esaera hori ziurrazki Frantziako kontrairaultzaileen aldarrikapenetatik hartu eta egokitu zen gure beharretara. Pierre Charriton zenak, nik ari behin baino gehiagotan entzun nion, katolike franze, katolikoa eta frantsesa. Lehenagokoa da oihu hori, Frantzian, gurea baino. Guk frantsesen oihu hori kopiatu genuen. Beste modu batean esango dut. Frantziako iraultza da, denok dakizuenez, bi garai historiko guztiz desberdinak mugatzen duen gertakaria. Frantziako iraultza eta Napoleonen gerrak, bata bestiak hartzen du.
Europa osoan da hala, baita Euskal Herrian ere. Areago, esango nuke Euskal Herrian ipar eta hegoan garrantzi berezia duela zeintzu guztietan. Eta baita ere gaur okupatzen gaituen gaien. Alegia, hortik aurrera mende eta erdian gutxi gora bera, herri bezala definituko gaituen esaera sortzen da. Euskaldun fededun. Zuzenean Frantziako iraultzaren testu ingurutik hartu eta edatu zen. Eta konturatu gaitezen, mendebaldeko Europako zati handi batean, bereziki Frantzian, baina mendebalde osoan, iraultza horrek markatzen du Eliza Katolikoaren gainbera, garrantzi sozial eta kulturalaren beherakadaren hasiera, markatzen du Frantziako iraultzak. Euskal Herrian ordea, bai iparraldean zein hegoaldean, hain justu ere kontrakoa gertatzen da. Iraultzaren kontrako erreakzioak, Eliza Katolikoaren botere sozial eta kulturala indartu egin zuen. Ordura arte baino askoz ere handiagoa bihurtuz. Hots, erabat hegemonikoa. Ordura arte izan etzena. Ondorio nagusi ateratzea oso erraza da. Frantziako iraultzak garrantzi berezia izan zuen Euskal Herriaren historian. Eta injustu ere, gure berezitasun nazional bat sortu zuen. Frantziaren eta Espainiaren aldean, Euskal Herria bereziki katoliko eta konservadorea izango da. Hots, iraultzak Frantzian eta Espainian nolabaiteko progresismoa eta laizismoa elikatu zuen, Frantzian gehiago, Espainia baino, Euskal Herrian aldiz, erreakzio konservadore eta katolikoa elikatu zuen. Eta hori da, liburu honetan daukadan sakoneko tesia. Eta orain, pixka bat luzatzen ari naiz nire kronometroari begira, baina lasai nizasko luzatuko. Bigarren zatian, bigarren partean sartzen gara. Frantziako iraultza eta Euskal Herria. Egia esan da, liburuan zehar hainbat kapitulotan, liburu honetan, hainbat kapitulotan aipatzen da iraultza, eta ikuspegi desberdinetatik aztertzen da. Baina gaur eta hemen ez dugu astirik, dana esateko, eta dana zehatzeko horretarako liburu irakurri gale. Beraz, puntu bakar batean zentratuko gara, eta hori da Peru Abarka liburua. Alegia, Juan Antonio Mogel Apaisak 1802an idatzi zuen hori. Nire ustez, gure literaturaren historiako libururik garrantzitsuena. Hau da, Axularren gero, baino gehiago. Edo gutxienez, maila berean. Beste modu batean esan da, Peru Abarka da guretzat, espainolentzat Kixotea dena, gutxi gora bera, edo italiarrentzat Danteren Divina Komedia, edo alemanentzat Goetheren Fausto, alegia liburu guztiz emblematikoa. Eta orain segitu horretik galdera deseroso bat. Entzule maiteok, zuetatik zenbatek daukate irakurrita Peru Abarka? Bueno, lasai, hemendik ez da ikusten, beraz. Lasai, ez zaitezte errudun sentitu. Beste modu batean ere galdetu daiteke. Zuetatik zenbatek daukate irakurrita Cervantesen Kixotea? Bueno, tira, etzen benetako galdera bat, ez nuen erantzunik espero. Da trikimailu bat, beste zerbait esateko. Hau, gure artean oso jente gutxik dauka irakurrita eta osorik Kixotea. Hori dana dakigun gauza bada. Baina, denak dakigu, ia salbuespenik gabe, egongo da salbuespenen bat, baina gutxi gora bera dano dakigu, zein den gutxi gora bera Kixote liburuaren gaia. Pentsatu nahi nuke hori dela baita ere Peru Abarkarekin gertatzen dena. Hau da, jente gutxik izango du osorik irakurrita, baina gaia gutxi gora bera ezaguna izango da, ez da? Ez erantzun mesedez. Jo dezagun ezetz, gutxi gora bera ere ez dela ezaguna. Eta
hemen gaudenotatik, behar bada danadalako arrazoiengatik, gu ez ginen joan euskal eskola euskaldunera. Gutxi gara hori dakigunak, ezta? Beraz, urgentziazko laburpen bat egingo dut. Peru Abarka, liburu hau, izatez, ez da novela moderno bat, Kixotea den bezalakoa. Kixotea lehenagokoa da, baina modernoago da. Peru Abarka hurbilago dago literatura klasiko greko eta latinotik, modernitatetik baino. Alegia, hurbilago dago Platonen edo Tomas Mororen lanetatik, edo Fray Luis de León lanetatik. 17. mendetik aurrera, Kixotea izan zen harri fundazional bat, zentzu horretan Europa osoan. 17. mendetik aurrera, Europan indarra handiz zabaltzen den eleberria baino. Izan ere, eleberria euskeraz, edo novela gaztelaniaz, izenean bertan dago zerbait berria dela. Ez dela literatura klasikoa, beste zerbait da. Zeren literatura klasikoa, poesia etzenean, eta hori izaten zen genero nagusia, literatura klasikoan, poesia. Poesia etzenean, epikoa edo lirikoa beste bada, normalki dialogoaren forma aukeratzen zen. Alegia, pertsonei batzuk aurkezten ziren, eta pertsonaiek elkarri hitz egiten diote, elkarrizketa batean sartzen dira, apur bat antzerkian bezala. Hori da literatura klasiko eredua, adibidez Platonen argi eta garbi Platon da eredua. Platonen idazlan guztiak horrelakoak dira. Ez dira testu narratiboak elkarrizketako baizik. Peru Abarka ere horrelakoa da. Apur bat Platonen elkarrizketa bezalakoa, eta Platon esaten dut, baina horren atzetik daude Europan zientoka egile. Peru Abarka idatzi zenean, forma hori oraindik oso bizia eta arrunta zen. Baina jada neko modaz pasatutakoa edo. Zeren testu berriak, eleberriak, beste teknika batzuk erabiltzen zituzten askoz ere narratiboagoak. Ondorio sortxe dugu lehenengo barra. Forma aldetik, esaten dut, Peru Abarka oso klasiko da. Oraindik ere, Ernazimentuaren giroan nagusi zen estilokoa, eta ez estilo narratibo modernokoa. Baina klasikoa modernoa dikotomia erreala bada ere, ez du esageratu behar dikotomia hori. Kixotean, adibidez, bi pertsonaia nagusi dira, On Kixote eta Sancho Pantza. Eta akzio nagusia bi pertsona horien arteko elkarrizketak dira, ia beti, ia denbora guztian. Baina elkarrizketa horiek jada ez daude Platonen edo Erasmoren estiloan, edo gure Peru Abarkan bezala. Banan zatituak testuan, honeko orain hitz egiten du, besteak erantzun. Forma narratiboagoa daukate Kixotean. Baina oraindik ere irakurtzen baduzu bat eta bestea aldea ez da hain handia. Eta Kixotean bezala, Peru Abarkan ere bi pertsonaia nagusi daude. Eta akzio gehiena bi pertsona horien arteko elkarrizketak osatzen dituzte. Bi pertsona horiek dira, batetik Peru Abarka, liburuari izenburua ematen diona, hori pertsonai bada, eta bestetik Maisu Juan, haren interlokutorea. Zentzu batean, On Kixote eta Sancho Pantza bezalakoak dira. Bakoitzak mundu oso bat errepresentatzen du. Izateko modu bat, guztiz desberdinak elkarren artean. Baina Kixotean dugun dikotomia baldin bada, batetik On Kixoteren idealismoa, eta bestetik Sancho Pantzaren praktikotasun motz eta hutsa, Peru Abarkan dikotomia beste bada. Eta zein da? Galdera beste modu batean egin daiteke. Zer da Peru Abarka? Euskararen apologia bat? Euskaldunen apologia bat? Euskal Herriaren apologia bat? Bizkaiera literarioaren arri fundazionala? Bizkaiera ez dago. Lehen euskal novela, hori ere askotan esaten da. Dokumento dialektologiko, etnografiko berezi interesgarri bat, oso interesgarria da antropologoentzat. Edo besterik gabe euskera ederra ikasteko liburu bat. Hori ere bada. Ziur aski aukera horietatik guztietatik zerbait badago liburu horretan, baina niri personalki interesatzen zaidan irakurketan beste bat da. Eta deitu diezaiodan irakurketa horri historikoa. Euskal Herrian historiarekin
harremanetan jartzen gaituen irakurketa. Ze Peru Abarkan irakurketa asko egin daitezke, Kixotean bezala. Bueno, niri Peru Abarkan interesatzen zaidana da irakurketa historikoa. Gure historiarekin konexioan jartzen gaituen irakurketa. Aurrera segitu horretik, liburuaren zati bat irakurriko dizuet, zuek pixka bat ikusi ahal izateko nolakoak ziren bi pertsonaia nagusiak, Peru Abarka eta Maixu Juan. Zati hau liburuaren ospetsuenetakoa da, hasierakoa, hor hasten da liburua. Bi pertsonaiak elkar ezagutzen dutenekoa. Apur bat luzetxoa da, euki pazientzia purtsu bat. Baina uste dut merezi duela osorik irakurtzea. Bueno, saiatuko naiz ahotsa aldatzen eta guztia egiten. Peru. Jangoikoak egun honak emon daixotzala, Maixu Juan. Bai zuri ere adizkidea. Peru. Berori bezain jaun apaindu batek oinak ipini ardan etxe honetan. Toki hau gizon baldrez, zantar, hasiera txarrekuentzat hobia da, berori languentzat baino. Enaiz ni jauna, Abarka koinetan, txapel bat buruan, gerrestua gorputzian. Hau da nire apaindurixe guztia. Baina, etxagun, izen onaren salian aizen aldetik, ez oinaz sartu ardandegisetan noraezian, preminaz eta ezinbestez baino. Etxakolako etxagun begiratu bati, honegiten, buruba bat egitea gizon ospetsu burrukari ondatzaile alper eta baldanakaz. Enau orain dino inok ikusi, ardauak igarota, gatx eginda, zabuka oinak lokaturik, ez mina moltelduta, ez begisak lausotuta, asko legez euron osasun ondasun da harimen kaltian. Behin baino gehiagotan izan naz nere herriko buru edo piel. Ta dardaganean erabili darua daz, ardo saltzaileak, belutu edo ondo gautu artian daukezenean etxe barruan nekazaliak, edo ate irekixaz, ardaua salduten badaue debekatuta dauen orduan. Ez deust ezek gorroto eta iguin gehiago emuten, nekazale edanzarri, tardau sale egisa baino. Zer esan nahi bada berori hemen ikusita. Maixu Juan izaten dio, zer esan nezake berori hemen ikusita. Azrarratuk espalitzaio, jakin gura neuke nordan, tazek ekarri dauen ona. Konturatzen zarete orain berorika egiten diola, hirugarren persona. Maixu Juan, adizkia, imini izu txapela buruan, eta esango deutzut nornazan. Naz bada, orainago igaro duzun herriko barberua, eta deitu nabe gaixo baten gana. Pagaude uste bizitako herri alzidarra, baina hain doilorrak esan dia, zein da ez deusten atera trago bat. Alan sartu naiz hemen kuartilu bat edatera eta zerbait jatera. Bada, urrin egiten zat neure etxia baraurik bihurtuteko. Peru. Nik uste neban benetako handikiren bateaz berba egiten nebala. Agaiti nengoan txapela burutik enduta lotxan intzala berba egiten. Jakin baneu, lehenengotik, barberu txar bat baino etzinala, enintzen jaunka, zugaz egongo. Ez da ere burutzien. Eta barberu errukarri bat, eta inoren gatxaz bizidana. Gaixorik espadabil zerjan ez daukana, hain arro tapaindu. Hainbeste soineko bitxidunez, eta hori ostegon burizurixan bidezabiltzala. Bueno, uste dut ideia bat egingo zenutela, ze motako liburua da. Eko da, ideia pare bat hartzeko. Peru Abarka benetako euskaldun baserritar da. Gizon zintzua, oroz gain zintzua. Tabernatan ibiltzen ez dana, eta herriko buru izan denian bebai, herriko buru alkatearen moduko kargoa zan orduan, bere ardura nagusia izan da, tabernak eta ardaua saltzeko lekuak, bere orduan istea.
Eskandalorik emun barik eta herriko jente xea moskorkerietan ibiltzetik apartatuta. Pitima gaur egun bezala, ez da alkate batek hori egiten dago. Maisu Joan ordea, dotore jantzita dabil, eta peruri arraro egiten zaio horrelako jaun bat taberna batian ikustia. Baina berehala konturatzen da, ez dala benetako jauna, barberua baizik. Hau da, erdi mailako gizona. Ez nekazari edo nekazale xea, baina ez dara jaun handi bat. Baizik eta ikasketa batzuk kanpoan egin, eta erdi mailako ofizio bat hartu duena, barberuaren ofizioa. Argibide bat, Kixotean ere sarri agertzen da herriko barberua. Eta nolabait honen modukoa da, apaiza, eskribaua, barberua, horrek ez dira herriko jaunak. Ez dira beratzak. Baina ez da ere herritar xeak, ez dira nekazariak edo. Ez. Erdi mailako jentea da, ikasketa batzuk dauzkatenak, apaiza, eskribaua, barberua. Eta ondorioz, erdi mailako lan batzuk dauzkana. Apaiza, eskribaua eta medikoa izan barik, ez dizuet esan, baina barberua orduan esatesakon ez gaur eguneko barberua hilea mozten duenari, baizik eta zela baiteko gaur egun erizain edo laguntzailea izango denuken zerbait bati. Hau da, ez medikua orduan normalean aberatzentzako zan bakarrik, baizik eta ikasketa batzuk erdi mailako ikasketa batzuk, kanpoan jakina, eta orduan gaitz txikinak edo hundixak edo mediku bati pagatzeko dirurik ez eukanari, horrek atenditzen zituana, hori izan barberua. Eta hori da Maisu Joan, eta baita ere Kixoteko barberua. Hau da, apaiza, eskribaua eta horren tarteko bat. Baina konturatu zarete, ez da? Oso euskera aberatsa da liburu horretan irakurtzen dena. Euskera benetan ederra da. Eta Bizkaiko euskera da. Eta hori dalatan gure arteko batzuk garrantzi berezia eman diote horri, ez da Bizkaikoa izateari. Amezketako izan bazan behi ederra izango zen, baina bueno. Nik uste dut hori bigarren mailako kontua dela. Zeren liburuaren benetako gaia beste bada. Bi pertsona horien artean sortzen den dinamika. Peru euskaldun eredugarria da. Zintzoa, erligiozalea eta euskaltzalea. Eta baserritarra. Alegia, gure eredua hemen baserritar bat da. Eta ez ikasketak daukan pertsona bat. Hau puntu zentrala da Perua barka. Maisu Joan ordea kontraeredua da. Kaletarra, tabernazalea, erlijio aldetik epela, eta ikasketak egina da kanpoan. Beraz, logikaz, ikasketak egina, erdi mailakoat, bera izan beharko litzateke eredua, ez da? Ez, eredua Peru da. Eta hemen dugu liburuaren muina. Mogelek eredu sozialaren inbertsio bat gauzatu du. Inbertsio da iraulketa bat. Inbertitu. Kaletar ikasia ez da gizartearentzat eredugarria. Aldiz, baserritar erligiozalea hori da promozionatu nahi den eredu soziala. Inbertsio edo iraulketa ideologiko honetan, horretan sakontzea nire ustez liburuaren benetako gakoa hori da. Iraulketa horretan sakontzea. Zergatik lehen, ordura arte baino pixka bat lehenago oraino, eredugarria zena, orain kontraeredua den. Eta aldiz, kontraeredua zena lehen, orain eredu bihurtzen da. Konturatu gaitezen, Euskal Herria ordura arte, 1800 arte, gutxi gora bera, Azkoitiko salduntxoen ideologian bizi izan da. Hori izan Euskal Burgeseria oligarkikoaren ideologia ofiziala. Horiek ziren Bergarako mintegia fundatu zutena, hortxe bertan Bergara. Eta horien eredua, salduntxo horien eredua, horien eredua zen kaletarra, kanpoan ikasitxakua, herriari progresoa ekarriko zion gizona. Bada, orain ez. Orain, lehengo baserritar gisa jota atzeratua, lehen kontra eredua zena, orain bihurtzen da gizon ikasiaren maisu. Hori da liburuaren gakoa. Eta historia aldetik, eta esan dizuet
niri irakurketa historikoa interesatzen zaidala batez ere, historia aldetik oso garrantzitsua da. Ze horretan islatzen da, Euskal Herriko historian oso urte gutxian gertatu zen aldaketa handi bat. Zer gertatu da? Zeren Mogel bera ere, egilea, Juan Antonio Mogel, apaisa izan arren, ordura arte, liburu hau idatzi arte, nolabaiteko apaiz progrea zen. Euskal Herriko adiskideen elkarteko kidea, Peñaflorida kondearen laguna, miresle, segitzaile. Haren eredua zen Peñaflorida eta hori edanak. Eta orain eredua ez da Peñaflorida. Orain eredua Peru Abarka da. Hemen aldaketa handi bat egon da. Gure gizartean, urte horietan, 1800 alde horretan. Eta Peru Abarkak, liburu honek, aldaketa horren berri ematen digu. Peru Abarka eta Maixu Joan bi puntutan diren guztiz antitetikoak. Peru oso erligiozalea da. Eta Maixu Joan kristau epel bat. Kristaua da, jakina, Lizara doia eta bar, baina, beti atzeko hilaran jartzen da, erdilo egoten da, Baina, Peru gainera guztiz euskaltzalea da. Euskara ederra hitz egiten du, garbia, aberatsa, baserritarre baino ez dakitena bezelakoa. Eta Maixu Joanek ordea, erderakadaz jositzeko euskara zikinda pobre bat egiten du. Baina, duela gutxirarte, 1800 baino lentsoago, Maixu Joan zan eredu soziala, kanpora ikastera doian gizona, erdera ez dakixena. Eta Peru bezalako baserritarra mespretxatu egiten zen, baserritar ez jakin bat, zelako. Zer da aldatu dena? Nire ustez aldatu dena hau da. Frantziako iraultzak gertatu da, eta horrek Europa osoa ipurdiz gora jarri du. Baita Euskal Herria ere. Eta hori liburu honetan, inon baino beto ikusten da. Beraz, pixka bat hitz egin dezagun, Frantziako iraultzaz. Ez da zaila Europako historia modernoa data bereziki garrantzitsu historian, data bereziki garrantzitsu bat aipatzea. 1789, Frantziako iraultzaren hastapenaren urtea. Data horretatik aurrera ezer ez da berdina izango Gibraltarko itsasartetik Uraletaraino. Gehiago zehaztuz, Frantziako iraultzak dakarren molde guztietako astinaldia erakusgarri gisa har dezagun. Adibidez, Frantziako erregearen eta erreginaren exekuzio publikoak, hilabete gutxiko tartean gertatuak Parisen. Plaza erdian burual moztu zioten erregeari. Lehenengo erregeari eta gero erreginari. Handiki 6 hilabetera. Publikoki. Okerra da esatea eritzi publikoan guztiz astoratuta zegoela, apaisak eta jauntxoak bereziki. Baina ez ziren bakarrik Pariseko arazo urrunak. Hamarkada berean, herritarren eta bereziki apaisen eta monjen kontrako persekuzioak, ejekuzio publikoak, hilketak eta antzekoak gertatu ziren Euskal Herrian bertan. Areago, gerra bere eguneroko errealitatea izan zen sarritan. Tartean herritarren deportazio masiboak gertatu ziren iparraldean, eta okupazio militarra hegoaldean. Konbentzio gerra. Lehenengo eta, gero ja, Napoleonekin gehiago. Iraultzak eta beraren ondorioak dena den fase desberdinak izan zituzten. Hori importantea da ikustea, iraultzatzen beti berdin, fase desberdinak daude. Horrela, 1800 batean, adi data honi, 1800 batean, uztailean sinatu zen Frantziaren eta Erromako aulki santuaren, santuaren arteko konkordatua. Eta aurreko hamarkadako astoramentuak iraganak zirela ematen zuen. Kasualidade ote da Juan Antonio Mogel apaisak Peru Abarkak hurrengo urtean idaztea. Hots, ematen zuenean iraultza gaindituta zegoela, eta gauzak poliki-poliki bere onera bihurtzen ari zirela. Mogelek horretan lagundu nahi zuen.
Areago, ezaguna da Peru abarkan iparraldeko euskaldunek daukaten protagonismoa. 5. eta 6. autuetan, kapitulotan. Gaurko irakurlearen begietan oso atseginak esaten dira zati horiek. Zenbatetik gure sentimendu abertzaleak ferekatzen baitituzte. Eta bestetik, Euskal Herri osoaren ikuspegi bat ematen digute. Ez bakarri Bizkaia, ez. Bizkaia, hegoaldea eta iparraldea. Hori da Euskal Herria. Horregatik posek irakurtzen ditugun zatiak dira. Baina ez gaitezen engaina. Geuk abertzalearen begiekin irakurtzen ditugu. Baina ziur da mogelik besterik zeukala gokuan. Alegia, Frantziako iraultzaren ondoren antzinako erregimena deitu zenaren gainbera eta foruekiko mehatxua. Zeren mogelen asmo nagusia, ez da euskararen apologia bat egitea, hori ez da egia. Antzinako erregimenarena baizik. Antzinako erregimena badakizuen, da erregeari, Frantziako erregeari lepoa moztu aurreko gizarte sistema politiko-ekonomikoarena, hori da antzinako erregimena. Eta hor, gizarte horretan, euskera eta fedea izango dira zutabe nagusiak. Ez euskera bakarrik. Gaurko begiekin askok ikusi nahi izan duten bezala. Ez da ere fedea bakarrik. Garai hartako tradizionalista eta reakzionario guztiek, karlista gehienek, planteatzen zuten bezala. Hortxe dago nire ustez mogelen garrantzi itzelaren giltza. Euskera eta fedea batera lotzen ditu. Mundu tradizionalaren defentsan. Horrek ematen dio originaltasuna eta iraupena, eta ez bakoitza bere aldetik defenditzea. Hori, eta euskeraz egiteak, ez kastelaniaz edo frantsesez. Orduan gauza gehienak egiten ziren bezala. Eta bai, euskeraren apologian guzti zentrala da Peru abarkan. Baina ez erlijioa baino gutxiago. Biak eskutik doaz beti. Azki da, Maisu Joanekiko autuak edo zatiak irakurtzea arreta apur batekin horretaz konturatzeko. Euskera eta fedea bat dira. Eta euskera eta erlijioa ez dira modu ideologiko utzean defenditzen. Ez da diskurso ideologiko bat. Ez, gizarte konkretu baten bizimodu konkretuan txertatutako gauzak dira. Antzinako erregimenaren gizartea, edo gure artean esateko foruen garaiko gizartea. Antzinako erregimenan, ere irakasle batek, esate zuen euskeraz, antzinako erregimena izan beharrean, legezarra esan beharko genukela. Legezarreko gizarte bat. Erregea, Parisen zegoenean, eta en fin. Autuz autu, kapituloz kapitulo, hor ikusiko dugu, Euskal Etxe Patriarkalaren apologia, eta berarekin batera, ekonomia aurre kapitalistarena, nekazaritza, beltzaintza, txarria, iraultza industrialaren bi sektore klasikoen deskribapena ere, burdina eta ehungintza oso esanguratsua da. Gaur egun oinatira etortzen zara, berdin da nondik, eta fabrika besterik ez dago, ez da? Bidea, hori etzan mogelek buruan zeukan. Olagizonen produkzio modu tradizionala zehatz-mehatz deskribatuta goratzen da. Olagizonak. Eta berehala baita ere linuaren produkzioa, etxeko ekonomiaren barruan. Kasu bietan, helburua da 16-18 mendetan Euskal Herrian gertatu diren produkzio sistemak goratzea eta iraunaraztea. Berrikuntza guztiaren kontra. Eta hori hain zuzen ere, bi sektoreok krisia erremedio gabean murgilduta daudelarik, iraultza industriala badatorrelako. Mogelen diskursoak, liburu honetan, helburu zehatz bat du, sistema ekonomikoa bere horretan mantentzea, aldaketarik gabe. Eta sistema horren giltza, Mogelen begietan, etxeko produkzio autosufizientea da. Salerosketarik gabe. Zatitxo bat irakurriko dizuet. Peru abarkak Maisu Joani. Zu, alkandora eder, samur eta bigunzalia zara. Baina jakine euki egikezu zenbat arazo eta arazkirizaz ekarten dan bedar bat euna egiteraino, nire alaba batek, bera da gaztiena, daukaz euntegixak. Daki eungintzan, eta etxetik urten barik. Ezer erosi baga,
hasiereitetik dakargu alkondara ederrak egitera. Peru Abarkak hori esplikatzen dau. Linua bera erein, etxeko zoruan, eta prozesu guztiak alkondara bat egin ja bukatzen denean, hori dana etxe barruan, ezer erosi barik. Hori da eredua. Ezer erosi gaba. Horretan laburbiltzen da, Mogelen ideologia ekonomikoaren zutabe nagusietako bat. Etxetik kanpoko produzio masiboan eta salerosketaren indartzi ikaragarrian oinarrituko den kapitalismo berria arbuiatzea. Horren kontra dago Mogel zehatz mehatz esan da. Eta horren kontra dago hain zuzen ere kapitalismoak Inglaterran onuskero abiatuta zegoen industria iraultzak, bere mundu osoan kasgora jarriko zuelako. Nire aburuz esan daiteke Mogel alde batetik oso gizon modernoa dela. Zeren gai izan zen, 1780-1800 bitarteko inarrozeldi, astinaldi politiko guztietatik arnaz luzeko ondorio ekonomiko eta kulturalak ateratzeko. Garbi ikusi zuen, Frantziako iraultzaren ondorioa etzela bakarrik politikoa, foruen galera. Ez, mundu tradizionala osori jarri behar zalan kasgora. Eta beraz, defensa global bat planteatu zuen. Erlijioa ez da nahikua mundu zahar hori eusteko. Euskerak lagundu behar dio. Eta euskerarekin batera, ekonomia tradizionalak. Etxea, hola, linua. Mogelen asmoen dimensio politiko eta ekonomikoa nabarmena da. Beste zatitxo bat irakurriko dizuet. Eta ja, leizter bukatzen dugu, 5 minutu falta zego. Lehen, Peru Abarkak maizu joni. Lehen osta ezagututen zan mahatxardaua. Sagazti asko zirien, eta herriko ardau edo sagardauaz igaroten zian Bizkaitar eta beste euskaldunak. Dirua geratuten zan bertan. Ez dago ikusi baino, zenbat tolara topatetan dirian etxe zaharretan. Ezertarako ez dienak gaur. 1800 inguruan, ja euskaldunak ardaua kanpoan erosten eben. Eta bertako tolarak zetako dira. Hori ekonomikoki, Peru Abarkarentzat, edo Mogelentzat, desastre bat da. Kapitalismoa, ez dakize pentsauko eben ja Amazon ezagutu zen balau, eta Txinatek ekarri gauza, pero berak hori baino lehenago ja ikusten eben, ez da? Baina ez da bakarrik ekonomian, badaude asmo kulturalak ere. Orain gaineratuko ditugu beste elementu batzu. Liburuan zehar hemen daudena kantazarrak, herri ipuinak, jakintxoen alegiak, atxotitzak, hori dira jakintzaren zutabeak, herritar xeentzat. Mogelek behin da berriro aipatzen ditu. Eta horiekin batera erlijioa. Horretara dator behin da berriro otoitzak aipatzea eta haiek ondo jakiteari buruz garrantziera bateko izatea. Baina Mogelen proiektua ez da bakarrik herritar xeentzat. Hortik gorakoentzat ere bada. Eta horretarako, liburu honetan bertan, Eranskin bezala, klasiko latino batzuen diskursoak euskaratzen dira. Curtio, Salustio, Cicerón, Tácito, jakintza klasikoa. Hori da indartu behar dena, eta ez zientzia talakoak. Bergaran egiten ari direna, Eluyar eta Bergarako salduntxo hori zientziarekin, ez zientzia eta puñeta. Hortik klasiko latinoak euskaratu beharra. Eta hortik aurrera zertarako behar duzu beste ezer. Ez gara posibiziala. Mogel erreakzionarioa da. Baina erreakzionario modernoa da. Erreakzionario esaten dudana da Frantziako iraultzaren kontrako erreakzioa dauka. Erreakzionatzen du, hori da erreakzionario bat. Geroko karlistak eta apaiz karkastu gehienak ez bezala, ez da konformatuko lau lelokeria beltza errepikatuta. Aitzitik, mundu oso bat defendituko du. Ez bakarrik zati batzuk, ez bakarrik erlijio, ez bakarrik euskera, ez bakarrik ez, dana batera. Dana batera eta dana batasun baten. Antzinako erregimeneko euskal mundu tradizionala, legezarreko euskal mundu tradizionala, bere osagai ekonomiko, politiko eta kultural guztiekin.
Liburua horrela 1802an idatzita zegoen. Gero berehala hil zen. Etzan argitaratu. Handik 80 urtera, 1880an argitaratzen da lehenengo aldiz. Ordurako ja foruak galdu dira. Ekonomia tradizionala, burdinolak eta linua eta hori dana guztiz gain dituta dago. Baserriak irauten du. Nekez bada ere, nekez. Eta fedea euskara oraindik sendo dago eskualde askotan, mehatxuak begibistakoak dira. Mundu moderno dator eta fedea ere izorratzen digu. Mundu hori izango da nazionalismo berriaren zurgaitz ideologiko berriaren oinarria. Baina nazionalismoa ere zerbait berria da, orduan sortzen dena. Eta nazionalismoak ikusten du, Mogel argitaratzea oso interesgarria dela. 80 urte pasatu dira. Eta orain argitaratzen dugu. Zeren, liburu honek, ez da bakarrik, behin da berriro saiatu nahiz esaten ez dakit oso ondo, oso geizki, ez da bakarrik apaiz reakzionario eta karka baten liburua. Hori baino askoz ere gehiago da. Oinarrian, sakonean hori da, bale, baina hori baino askoz ere gehiago da. Eta 1880tik etengabe argitaratu da euskeraz, etengabe erakarri du jentian larreta, eta azkenengo muestra bat, da adibidez gure Gabriel Aresti, badakizue aurten 50 urte betetzen direla Gabriel Aresti hilzala, badauka kanta bat Gabriel Arestik letra egin zuen, eta oskorri kantatzen zuen, aita semeak tabernan daude. Aita semeak tabernan daude, ama alabak jokoan, aita semeak tabernan daude, berriro ere ez da faltako trapuza harrikakoan, berriro ere, pam, pam, pam. Bueno, hori dana guk entzun izan dugu, ez da? Bueno, ni pintze pai, zuek igual, ez dakit, gauza modernoagoak entzungo zenuten. Hau da, liburu hau, eta ja bukatzen dut, egin dut ja, usteo 58 minutu, kalitate literario oso handikoa da. Lehen esan dugun bezala, liburu klasikoak, Kixotea, hau, Goetheren Fausto, Danteren Divina Komedia, 13. mendekoa dena. Goetheren Fausto honen oso antzekoa da, oso antzekoa formalki. Garaian garaiko irakurketak izaten dituzte. Eta nik irakurketa bat egin dut. Eta orduan gonbidatzen dizuet, zuek beste bat egitera. Eta horrela pentsatzen dut gure identitateaz hausnarketa txikiak egiten dugula, zeren gu herri bat gara, ez da? Bueno, hori da nik uste dudana. Mila esker guztioi. Bueno, eta orain, inok zeo zer galdetu gurako da, nik oso geizki ikusten dut. Eskerrik asko, oso interesgarria. Eta oin galdera eta bat ematek zerbait. Ni Pruden fanitzan zure konferentzia batera gaztetxian. Eta konferentzia gaztetxian zen Tomas Moro, Erasmus eta Martin de Azpilikueta. Eta nik esan nuen, gaztetxean, honek hiru gizon honek, danak elizakoa dira. Zein fan bia da, ose berba inbia da honen gain. Eta lehenengo aldiz, gaztetxean ifan izan zuri entzutea. Eta bueno, por ejemplo, Martin Azpilikueta ez neben ezauketan. Eta da, ekonomia esan dozuna, baina begira zela 1950 usteo bizizala, eta usteo zala ekonomian gizon danak Europan bere idatziten dauela, eta ez egiten neuela, ez. Oin, ikusten dugu identitatea da,
guri izatea, euskera, horrei danak oso modan gauzela, berbaiten da unaina fedea, nun gelditu da fedea. Eta hor gaztiak ez eusen, gufangitzanak, gazte gutxi eusen. Baina gaztiak oin pentsaiten daue fedea dela tontokisa bat. Eta ez dakizei ezebez fedeneak. Eta zuri ez dakit berbaiten mozu, oin emuten dau, lehen iten geben, fedea datorren gauza bat dala, ez dakit, ez dakolako garrantzitsua, bai bedako euskeria, eta gure izatiak, eta gure herria, eta horrei danak. Baina fedia be oso garrantzitsua da, eta ez da tontorikeri bat. Hori, zeatik ez dakit gaurko egunian, ez dan geixeu sakonketan. Zeatik nik ikusten dut, hori, fangaiela alde batetik besteraino. Eta ez duela oso guretako izan den gauza oso garrantzitsua, eta dana, jente askondako, eta ikusten dela, ez dakit, gaurko, ez dela gauza bat gaurko eguneko importanduzkuna guri, ez dakit. Eta Euskaldun Fededun ikusten irakurri dutenian, esan dut, a ber, zeo zer manteniken daun, o sakonketan daun, ez? Baina, horreik, 3 personaje horreik, zuri entzun da, ez eutun eben, Tomas Moro eta Erasmo ez euketan eben, baina Martin Azpilkueta ez. Osea, kezu asko ikusten dut irakurri estui xau, jente asko, hori badako zula, guk ez dakiun gauzak, ez baina, ez dala gure fedea, ez dala tontokeri bat, eta ez dala gauza lau handaran gixajan gauza bat. Hoxe gura neben ezetia. Bueno, nik uste neuk esan dutela eta zuk errepikatu duzu, ezta? Eta neuk igual oraindik ere modu kategorikoago batean uste dut esan dudala. Eta gaur eguneko gaztiak, erlijioari buruz, fedea, nahi duzen bezala deitu badakigu zertaz ari garen berbetan, gutxi gora bera. Ez dakixei ezebez. Ezebez da ignorantzia absolutoa. Geixenak. Gero ongo da danetatik, beti bezala, danetatik da mundu honetan. Baina oso deigarria da ikustia, Euskal Herrixan, oinatin gure gozue, nola pasaugarien Euskaldun Fededun, Peru Abarkaren mundua. Mundu hori, Peru Abarkak deskribatzen duen mundu hori Mogelek formulatzen duela 1802an, orduan gainera Bergarako salduntxoen kontra formulatzen du. Hori bihurtu zen erabat hegemoniko Euskal Herrian, atzor arte. Atzo nik data bat ipini diot, 1960. Hortik aurrera ja Eliza Katolikoa ez da hegemonikoa Euskal Herrian. Eta esaten duzu, etapa berri batean gaude. Nik etapa horretaz ez dut berba egiten liburu honetan. Pixkatxo bat, azken kapituloan dedikatuta dago Jose Azurmendiri, eta hor pixka bat berba egiten dut azken etapa horretaz. Ez da, 1960tik gaur egun arte, esan dezagun, ez da. Baina beste etapa bada, guztiz diferentea. Baina oso deigarria da, hemen gertatu da Euskal Herrian, oso urte gutxian, aldaketa ikaragarrizko bat, lehen berriro esango dut, ni horretaz komentzituta nago, zue begiratzen duzue 19. mendeko berdin da zeinen testuak, 20. mendekoak 1950 baino lehenagokoak, 1960 baino lehenagokoak. Hor ez du esaten, Euskal Herria, Euskara, eta ez, esaten duena da, Euskal Herria da herri katoliko fededuna. Hori da gure izatearen muina. Baina erabat eta gizartea alazan, gizartean beti bezala denetarik zegoen. Orain hitz egiten ari naiz hegemonia sozialaz. Gauza diferentea da. Gaur egun ez da bakarrik hori desagertu dela iaia sustarretik. Ez dut esaten fedea auki behar dugun ala ez, hori bakoitzak ikusten du, baina ezagutza kultural minimo bat ere ez dago.
oso deigarria da. Eta hori nik uste dut ondamendi kultural bat dela, beste erle batera ikusiko dugu, eta berdin da Euskal Herrian gertatu edo Mozambiken, esan nahi dudana da, zure aurreko belaunaldiekiko olako eten bat egitea, eta alako esjakintasun bat, eta gainera pentsatzea, zuretzara konturatzen esaten ari zarena da, zure ama bat txatxala bat dela. Jangoiko izeneko gauza batean sinesten duelako, konturatzen dira horretaz. Ni askotan pentsatzen dut ezetz. Baina gaur egun hegemonia ez da Eliza Katolikoarena, inondik inora. Eta orduan normala izatea da, pentsatzea gauza hauek tontokaria direla. Tontokaria dira, nik uste dut ezetz, evidentemente. Baina, orain ez nabil zuei esaten fededunak izan zaitezte, edo ez zaitezte, edo ez. Esaten ari naizena liburu honetan da, konturatu gaitezen zein izan dan gure mundua, gure mundua, Euskal Herriko mundua, 1960 arte, hortik aurrera gauzak guztiz aldatu dira, guk, adin batekoak eta ni zaharro bez naiz, baina gure begiekin ikusi ditugu aldaketak, ikaragarrizko aldaketak dira. Hori gizarte batentzat ez da ona, nire ustez, holako eten kultural izugarria egotea. Eta gero, Eliza Katolikoak beharko luke presentzia gehiago gutxiago, edo fede musulmanak, edo, ez dakit. Bada beste kontu bat, ez da oso fenomeno orokorra da Europan, Europa mendebaldean. Mundu gehienean fenomen hori ez dago. Ez Afrikan, ez Asian, ez Rusian, ez Amerikan, ez dago fenomeno hori. Beste mota bateko fenomenoa daude erlijioarekin lotuta. Orain ez ditut, aztertuko eta bar. Baina nik uste guk gure historiari begiratu behar diogula. Eta saiatu behar garela gure historia ulertzen. Eta askotan, pentsatzen dugu gu garela, ez dakit, mundua gurekin hasi zen. Ez, etzan gurekin hasi. Nirekin ez dut logo. Orduan, begiratu dezagun pixka bat atzekoa, eta jabeitu gaitezen, historian zehar, pixka bat begiratuta, zeo zer ikasiko dugu, ez dakizen bat. Gero zuk aipatu duzu Azpilkueta. Azpilkueta da 16. mendeko gizon bat, Naparra, bere garaian oso importantea izan zen, Martin Azpilkueta, apaisa zen, baina orduan intelektual praktikamente guztiek, dandanak ez esateatik eliz gizonak ziren, eta esaten duenean gizonak apropos esaten dut. Orduan oso importantea zen, baina konturatu behar zarete, bera oso importantea izan zen Nafarroko independentziaren galeran. Eta Nafarroko independentziaren galera nola negoziatu zen, negoziatu egin zen, negoziazio horren zerebroa bera izan zen. Normalean ez da ezaguna horregatik. Ezaguna da ze Europa mailan ekonomiaz asko idatzi zuen, ikuspegi teologiko batetik, baina orduan gauza danak egiten zen ikuspegi teologiko batetik, ez da? Eta hartu zuen izen handia. Baina guretzat euskaldunontzat bereziki importantea da, bera izan zalako Nafarroako independentzia erregearekin, Espainiako errege, enperadorea zan ja, negoziatu zuena. Hau da, errendizioa negoziatu zuena. Beste hitz bat, potolo bat esan da. Eta amnistia negoziatu zuena. Orduan amnistia bat negoziatu zen. Eta ez da bat ere ezaguna. Eta gauza asko bezala, gure artean ez dira ezagunak. Eta ni saiatzen naiz, nire afizioa da, horiek ezagutarazten, ondo edo gaizki. Ia gehiagik hitz egin dut, beste galderaren bat badago. A ber, beste bat. Hola, etxiko dugu orduan. Eta Pruden eskerrik asko, eta hurrengo arte.